Berrostegi eta bezalako 56 arriska daude Gasteizen, horietako 2018an etxerako komposta etxean bertan egiteko programa abian da. Hanek bizilagunei komposta egiten hasteko laguntza ematen die. Gaur, Javierrekin geldituta dago. Kompostadorera bota dezakegu, organikoan guztia hau da. Sukaldatzen dugunean, sorratzen zaigun guztia. Jogurran, sorratzen zaiguna. Urdaiazpikua, txorixua, aragi soberakinak, arraia, frutoak agula, baitare. Fruta guzti hauek, frutak, berdurak, dena barrura, bale, bota dezakegu. Lakotan, badakigu plastiko, hau plastikora joan beharko litzakela, eta piperrak, fruta, berdura dena, kompostagailura. Aintzanek hiru urte daramatza etxerako komposta egiten. Nik horturik ez daukat, orduan jardinean, landarak eta gehien landaretan. Nazteko lurrekin, eta horretaz. Aintzanez zein Javier esperientziarekin pozik, ongarria lortzeko modu egokia eta erosoa. Me parece más cómodo, incluso, poderlo hacerlo dentro de casa, ir al contenedor. Zeretako landarak politagoa daude, eta ni ondo sentitzen naiz egiten kompostea, batzen gauzak, eta ekartzen ona, eta botatzen, eta... Orain 8 hilabete jarri zuten abian konpostatze programa eta Gasteizko udalean ere emaitzarekin pozik. Está resultando un éxito. No solo hemos disminuido considerablemente la fracción resto, sino que ha aumentado la cantidad de residuos recogidos de plásticos y de papel y de cartón. Epe ertainera, esperientzia Gasteizko auzoetara eramateko asmoa ere badute. Artean, konpostatze programa abian den lekuetan izena emateko aukera zabalik dago. Oso erresa da, inbarduna telefonora deitu edo webean sartu eta bertan apuntatu, eta ardun tekniko batek deituko dio, etorriko da bere etxera, ekarriko dizkio material guztiak bertara, formakuntza txiki bat emango dio eta listo. Hortikan aurrera, konpostatzen hasi daiteke.